Kaixo danoi. Api. Ondo etorri. 3. atalera. 3 ja. Bai. Bueno. Txingoka podcasta. Ezer baino lehen, eskerrak hau podcast bat dan, eta ez bideo podcast bat. Oskar, kamisetia aldrebes dakazu. Ez dinuzu. Eipa, dios. Jo, harrapatak aibilin eskusi duzu, berandu iritsi naizela, eta jantzido dita baten, nik... Esan dut aldrebes, ondo esan da dau? Bai, esan leke. Bai, eta alderantziz, erabili geinke. Baina alderantziz eta aldrebes esaten dugunean, ez dugu asko zehazten. Bai, ez dagoela ondo baina... Bai, hori, ez dagoela ohiko moruan, ez? Joan bialitzaken moruan, jantzi bialitzaken moruan. Baina bi modutara dago gaizki jasteko, edo irutara. Bat, izango litzateke atzeko aurrera jarri duzu, orduan etiketiaren aldia aurreraka, eta ez? Atzeko aurrian. Atzeko aurrian, ero aurreko atzian. Hori atzeko aurrera jatzi. Gero beste bat, itzulik aldera izango litzateke, etiketak eta kosturak eta kanpo aldera, eta marraskixak gero barru aldera, hori pasatzen jaku. Bai, barrukua kanpoan. Bai, etxien eta askotan, jartzen duzu oherakoa pijamia jantzi eta badoia. Aldrebes, inok ez da ikusten. Eta kalera bebaizu. Kalera bebai. Hori da. Eta aldrebes totala izango litzateke, atzekoz aurrera eta itzulik aldera jaztia. Moda jarri leik, gaur egun modak... Ondo, eskerrik asko azalpena gaitxize. Askotan pasatzen jata berbetan nabilela gero ez dotela jakitxenia erabili dituten esamoldiak edo ondo esan da dozen. Hain kutsatuta bizi gara, ez da? Ohikoa izaten da hori ala? Bai, eta beste goza da gainera, aldrebesa hitzarekin. Aldrebesak izaten debe bai, oker, doiala, edo ondo ez doian, eta pertsonari. Egisa da. Tipo hori aldrebesa da. Edo plan aldrebesa iten bago. Plan aldrebesa, dan hauten jaku txarto, zelako proiektu ero ideia aldrebesa. Hasi gare, baina gero ez dago horrekin aurrera itxerik, bai? Hori aldrebesa erabiltzen da. Aldrebesa oso erabilgarrixa da, eta asko erabiltzen den hitza da. Jatorra. Bai, nik aitxari, amamari edan egin zundutzat aldrebesa. Aldrebestute, ez? Bai, aldrebestuta bil. Hori da. Ados, bi adiera orduan ditu, horrek. Eta gero, esan duzuna, esaera zarrekin, madarikazinoekin, irainekin, berbeta beruarekin, eta esaldien arteko lotura eta klitxe horiekin, erdera erabiltzeko joderia daukau. Batez ere modu informalian pentsatzen dut. Ez dut uste eske porke erabiltzen dugula bazera goia zenian zer eskatzera, baina bai gure arteko horretan ez, berbeta bero informal horretan. Baita egisa da, ikasi baino seguru nau buruan baditugula, baina momentu aldatzen danean ez dakaguzela fresko ero, ez? Eta asko pentsatzen dabe gainera indarra galtzen dabela esaera batek, edo irain batek euskeraz esan ezkero, baina seguru nau ez tala holan eta baditugula aukera pila bat. Moldua da, betxu, adibidea jarriko. Lio hitza. Lio erabiltzen dugu, takian potian geratu barik, baina egun guztian ziak, eta zuek berabiliko duzu. Kontestu askotan gainera. Que lío, liada, lia huein naiz. Al lío. Liatuta nago. Bai. Mordua daz. Bai. Ondo da erabiltzia. Bai, ez dugu kendu bihar horrelako hori, baina gure eguneroko hizkuntzan sartuta dare. Baina, beste batzu be erabiltzia ondo lehok, ez da? Eta, hor batzu aitzatuko ditut, bai, adibidez, liatu egin naiz. Liatu egin naiz, enderredau ero nahastu esateko. Adibidez, telefonoz deitzen duzu, eta miren etxien dut, hemen mirenik ez da bizi, barkatu, enderredau egin naiz. Ero okerreko lekura deitzu dut, edo zenbaki trompatu naiz, ez da trompatu ezauten zenuten, baina, okerreko zenbakira, hankia sartu dut, barkatu, ez da olakoak badauzkagu hori adierazteko. Eta beste bat, mordu erabiltzen duguna da, ke lio. Bai. Ke lio! Bilera baten, eta eta ez gara enteatzen,
bateka, bestia, bueno, hori bi dare oso politxa, da, zelako kakanastia daukaun, Bai, igual lekudanetan ezin zinke termino hori erabili, baina, bueno, zu lagun artean, bai. Hau da kakanastia, pixka bat ordenatuko asuntua. Eta beste bat, txolopotia. Txolopotia ikasi notxan, Elgoibarko nire aikako lankide bati aspaldi, eta oin erabiltzen da, mogoio, ekan gure materialetan eta dana adibidez. Txolopotia, zelako txolopotia. Guretzako txolopotia da txosnetako basua. Horri esaten detzau txolopotia. Ara? Bai. Bueno, izango da ez dakizuelako zeraten duzuen. Bastante lio izaten da hori. Bai, lia da. Beste bat hor txosnetan getatzena da, ke lia da. Atzo, zelako liadia. Betxo hori, esaten za, modu askotan, baina aurreko baten entzunotzen bat dira. Jo, etxerako bidie galdu nauen. Ero, etxerako bidea behaztu. Eta ezin itxi etxera. Bai? Eta beste bat behar erabilirekena da, atzo kati auta geratu nintzen lagunekin. Bai? Eta gero, bixamonia urrengo egonean, demaseko ajia eta abar. Eta beste bat erabiltzen duguna bai, olakuetan, hasten gara desparramatzen zaten gara, ez? Ona, ara, solori solo, eta berrido bueltatzeko egiten ari giren, aldio, bestela ez dugu bukatuko, ez da? Eta horretarako erabiltzen da, arira, ero gaira. Ero baita be, denbora geixegi gabitze lanarteko kafetxo horretan, eta lanera, ero, ekin lanari berri do, ero, pizka bat aldi hori abiazteko, erabili leik ez. Bueno, eskar eta salseo apurba, salseo, miren, liauta da, o ez dakizunek. Hori beste bat, liauta da. Bueno, ibili gitzen lehengunean, komentetan, zer erabili leik ez da. Saltzan dabiz, usteo saltzan dabiz, lotuta dabiz, beste bat horre badabiz eosetan. Eta beste bat, horre zehose badauke. Bai, horre zehose badauke. Pizka bat, adierazteko ez garbi liatuta, baina bai, badabizela zehosetan, hori asko erabiltzen da. Eta zehose ez dakagunean oso argi eta gabizenian apur bat liauta? Bueno, hori dudamudat nibili erabiltzen da. Dudamudan. Bai, dudamudan. Euskaraz asko erabiltzen dira, bi hitz lotuta izki lotuta bi eta normal izaten da berdin bukatzen direnak, ero antzeko hitzekin, letrekin egiten direnak, ez da? Eta beste bat ezar eta ez izo beratu gara, bai. Eta erdi galduta eta hori bebai. Galduta, ondo, zuzen. Bai, liatuta gabiz. Galdute gabitz. Bai, eta aurreko baten gure geikeko bileran, hasi ginen gauza bat zentratu nahi zen, eta solo ibili ginen. Ana, bestera, eta adios. Zein dugu, eta bueno, solo ibili. Oso ondo, asko ikasi dugu gaur behin. Eta importantiena, txolopote handiri barik, egin dugu aurrera, hortaz, eskerrik asko, Oskar. Bale, hainbeste liotan nahasteren ostian, nahaste borraste esan like? Nahaste borraste. Bueno, hain nahaste borrasterik ez, iritzi artikuluan txanda tokatzen da, Itxaro, zer dakartzu gaurkoan? Bueno, gai zerixu hauak, bai, Eusko Jaurlaritzak iragarri dauen jauzia gara egitasmua edo, bai, egitasmua dela eta Martxelo Otamendik berrian idatzitako iritzi artikula. Oso ondo, aurrera ba. Euskara, luzera edo altuera jauzia. Imanol Pradales ajurianean sartu bezain azkar abiatu zuten Eusko Jaurlaritzan Osakidetzaren diagnostikoa egin eta irtenbidea bilatzeko mahai sektoriala. Bazekiten, herritar asko oso kritiko direla osasun zerbitzuaren egoerarekin, itxaron zerrenda luzeak, medikuen falta, eta azken hauteskundeetan jasan duten boto galeraren arrazoi nagusietako bat izan dela. Prest hartu zuten herritarrei ikusarazteko ari zirela zerredo zertan. Ikusiko dugu zerrateratzen den.
Euskararen maila ez zuen jaurlaritzak berehalakoan deitu. Euskararen egoera, osakidetzaren arazoa konpontzea baino lan handiagoa ekarlezake, ez dagoelako urgentziaz konpondu beharreko lanen zerrendan. Ez dute sartu eta euskaltzaleok ez dugu zarrarazi. Pradales lehendakariak 2027an emaitza emango duen jauzia gara ekinaldia iragarri berri du. Euskararen inguruan enegarren aldiz kontsentsua adosteko. Era guztietako azterketak eta diagnostikoak egin dizkiogu euskarari hamarkadotan. Euskara biziberritzeko planak, sustatzeko kanpainak, akordio soziopolitikoak. Orain arte aurkitu ez duten zer espero dute aurkitzea hurrengo urte erdiko gogoetan, kontsentsua norekin. Euskarari ezarritako oztopo legalekin eta judizialekin de facto ados dauden sozialistekin? Badakite nun dagoen kontsentsua. Euskarak altuerako jauzilariak behar ditu, eta luzerakoak. Interesgarrixa, Itxaro. Jauzia. Zer dinozue bestiok? Jauzia eskatzen ari gara, berreun urtean, baina alperri da. Bigarren mailako arazo moruan, ero gai moruan jarraitzen da ugartzen, eta gainera osakidetzak esaten da moruan botoak irabazteko bidea izan leiken moruan, zerren inguruan, euskararekin beti daukagu burrukia, aldekoak eta kontrakoak, besteakin ez dago inor kontra. Inork ez dago esango osakidetza hobeto zertu bidean. Eta plangintza eta horrein zera dirua ipinibia da, baliabidea eta euskararako, hori... Txostenak, tiraderan sartu eta txostenetatik aragoz goiaz. Eta lortu biola guk. Gizartia lortu badu, osakidetza lehenengo planoan egotia, gu lortu behar geunke bestia lehenengo planoan jartzea. Olakoek ez zeingo. Nik uste goin euskara, zoritxarrez lehengo planuen zentzu batien badauela, eta da, jasatzen ari dan salaketen gatik ez. Azkenean komunikabideetan batez be arrazoi gatik ari da gertzen, eta horrek usteot kriston desgaztia suposatzen dagoela, bai euskararentzako, hizkuntzan dako, bai euskalgintzan dako, euskaraz berbaitzen dugun dako, eta nik zentzu horretan bai botatotra faltan azkenien babes juridikoa mutia, guri hizkuntzai, azkenien hortik atozen salaketa guzti horiei aurre egiteko gai izateko. Gainera, ez dauku dana kontran dauku, azkenien belaunaldi barri xepe ustot danok oitu ingarela, euskeri hor dauela pentsetan dugu eta beti horre ongo ala, fajor eguen moruen, ez? Esan nahi dut zarritxan, oitu jengarela eta lasaitu eta ez du beti ebiliarela borroka baten, ez da? Eta gauza horrek ezazteko hain zuzen be efemeridiak eta historia errepasatzea importantia izaten da. Guk erronka jarri genetzan Itxarori aurreko saioan, euskal prentsa... euskal prentsaren bilakaera edo azaltzia. Ez dakit eukidozun denporarik, tarterik, aukerarik? Bai, tartetxo bat hartu dugu eta isa da, gauz interesantiak tuko ditugu. Esan dakoa Itxaro, aurrekoan ibili ginen Amerikako estatu batuetan, ez da ikusi gendun Los Angelesen, Kaliforniako eskualerri aztekarixa sortu zala, arpide dun pilo batekin gainera, eta esan gendun, baina euskal prentsa zela bilakaeria zein izan zen euskal herrixan, eta zuk hartu zen duen konpromisua ekarteko. Bai, zoz ekarri du, bai. Ia. Bai, azteko eta binezan bia da, hemen, Euskal Herrixan, euskarazko prentza sortu zala oso momentu historiko zehatz eta polarizatu, politikoki polarizatu baten, bai. Eta, bete-betien islatzen dauela momentu horrek garaiko gizarte moderno eta tradizionalen arteko talka, bai. Eta aldi berien bai, Ego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko egoerak oso ezberdinak zirela. Orduen tokixan tokibe garapena oso bestelakua izan da. Bai, pixkat, bereizketa hori itxia garrantzitsua da, bai.
Bueno, iparraldek azken baten baseukon frantziako irautzaren aldarrikapenen estatu berri eta laiko eredu horren oihartzuna, eta horrek lagundu hauen Ego Euskal Herrian baino askoz lehenau garatzen prentsa bera eta euskarazkoa tartian, bai. Orduen hasiko gara iparraldekuaz. Konforme. Eta aipatuko, esautuko duzuen Agosti Xao, neka ezina, bai, eta honetan bai, aintzindaria bera izan zen. 1848an Euskal Herriko gazeta sortu dauen Baionan. Eta bere asmoa eta berak agindutakoa izan zen, astero kaleratuko hauela, baina, egisa da, benetan gero, birritxan bakarrik kaleratu zauela, eta bilabetez berdinetan, eta, beste lehentasun batzuk zauzkon Xao. Lan asko itzeban, gauza... Bai, horregatik. Lanpetuta beliko zan. Esan biharregan liauta, baina, lanpetuta. Bai, saltza askotan, bai. Eta, bere aldizkarixan helburua erabate politikoa zan. Eta neurri handi baten bere burua politikoki euspotzia, ze handi gutxira hauteskundeetara aurkeztu zan, arrakasta gutxikin, dana esan bia da, lehenengoko saiakera horretan, eta, bere aldizkaria bertan bera geratu zan, bai. Eta, bera ezauketan do, gutxi asko, Xao, Errepublika zalia morratua, radikala, eta batez be antiklarikala zan. Hori zan bere fijazinua, horrengo baterako fijazinua ezkeraz nola esan, ekarriko, Eliza zan kontrako mezuak, barra zabaltzen zitsun. Eta karri dut, bere aldizkari horretako artikulaten bi esalditxo, bai? Artikulan izena zan, apes bati arrapostu. Nola batxor, ikamikaren baten sartute biliko zan, eta ala esaten dau. Bati buruz, apaiz zehatz bati buruz ari da, eta ala esaten dau. Jaon apes bat, sorti apetxarrin, maule kantin, gaizke esklatia Baionako irin, doktorrandi ignoranten hartin, ignorant urgulutxu bat funtsin. Gustora geratu zen, Bai, gustora, eta bertxotari joria bide batez, eta, baina, aurreko podcastien bezaten geuen, ez da, nola baitxe, oso tonu bortitza eta erasokorra eta erabiltzen zen hemengo zeretan, da, bau da pixkate horren adibide bat. Objetibotasun, neutraltasun, eta gaur egun entzuten diran kontzeptu. Bai, lehioako fakultatera ezien fan, beste batzuk moduen, eta hor babazazkin euren gabeziak, ez da? Bai. Eta gero, hori paralden, hori zen entzindaria. Eta gero Euskal Herrixan, ego Euskal Herrixan zer, egoera zandako moduen, ziero ezberdina zan, eta hamarka batzuk igaro behar zan ziren, benetako edo komatxo artien haube gazeta informatiboak ataratzeko. 19. mende erdialde bukaerar arte, oso gizarte tradizionala zan hegoaldekua, eta kaleatzen zan euskarri nagusizia ziren almanakak, hau da, egutegiak, bai? Eta orduko egileek deketan zituzten pronostikuak. Bai, eta hola, zekin idatzitza, noski, euskaltzen diak ondion orokortu eta horren pronostikuak. Eta nekazarie izuzendutakoa ezien, eta, jaso hotenez, itxurriz berrinten irakurri izan dutenez, euskeraz irakurtzen oitzeko. Nekazariak basaukien nola baitz, helburu pedagogiko hori bebai. Gure etxian beti egonda arantzazuko takua zularia. Bai, ni hori goraz. Egunero irakurri eta komenta, betxu hor, efemeridiak hor paida zela. Bai, orduen sortutakoak die, eta nekazarixen intereseko gaixak atatzen zituzten, ez da, ferixak, festak, temporak, merkatuak, trenen ordutegixak, nekazaritzarako aholkuak, noiz, lurgorrixek, noiz eirein, noiz urez, nekazarixen intereseko gaixak. Bai. Hombre, normala da bai, ez, oitzeko, gehienak analfabetuak izango dira, ziran, erderaz be, euskeraz pentsaizu. Bai, gero elebidunape asko ziren, eta karriko ona euskara utzeskuak. Bai, hor tarte denbora batez, askotarikoak kaleatu ziren, baina, geurera karritxa,
ja urrengo aldizkarixak, ja 19. mendearen oso bukaeran, sortu ziren ja kultura eta euskal kultura eta euskarari lotutakoak. Helburu moduen ja, kontuen hartu bio ja kontestua, abertzaletasuna berpizten, eta, euskera, euskaltasuna, abertzaletasuna bultzatzeko asmo sortutakoak izan ziren. Eta lelena 1887an sortu hauen Resurrección Maria de Azkuek, euskaltzalea aldizkari, bentsate izenez ezaguna, eta 3 urte iraun zituen, eta gaixak esan dakuak euskarazko literaturazko testutxuak, kulturari lotutako albiztiak, eta bar. Eta, garaixaren isla da hemen bebai, orduen jagoku Sabino Arana, Eusko Alderdi Jeltzalea sortuta, eta aldizkari asko gonzien alderdi jeltzalearen sokakuak, bai? Sortuta desagertzen ziren aldizkariak ziren, baina egitza da hemen euskera askotan bigarren mailako elementu bazala hor Euskadi, igual da ezagunena, zetarekin. Eta, baina, euskera, bai, agertzen zen euskera, baina elebidunak ziren. Orduen itxen behar dau ja, 20. mendera arte. Benetan, euskara utzezko aldizkaritza, sendo eta iraunkor bat eukitzeko. Eta, bidaiatuko, 1919, bai? Urte horretan, zeruko argia, hilebetekaria, kristaua sortu hauen fraide kaputxinuek. Eta handi bi urtera, 1921 euskaltzalde talde batek zeruko argiarekin harreman estu eduki hauen beste aldizkari bat sortu hauen Donostin. Zein eta argia. Bai, guztiz laikua, bestearen aldien, eta informazio orokorra lantzeko asmuaz. Orduen bi aldizkarixek, harreman ona eukie bien, bisek aleratzen ziren, bat hilero, bestia astero, 1926 urtera arte, eta arrazoia ez da uste dute azaldu biharrik ez da. Hor, erabat desagertu ziren, debekatu zielako, eta 1963an, lantalde berri bat sortu zen, belaunaldi berri bat, euskal kulturan, pizkundea loraldia ditzen dan garai hori izan, eta zeruko argiaren eta argiaren lekuko hartu hauen talde berri batek. Orduen kaputxinuen jabetza eta izena mantendu zen, nik uste dut hor zentzura saiesteko, zeruko argia eta, pizkate zera hori, bez? Aterkipean. Bai, aterkipean, baina, baitxura, edukisa eta maiztasuna eta argiarenak ziren. Eta, jende, pizkate abanguardean zoian jendia, ezta? Eta, urrengo markadetan, euskarazko kasetatzen erreferente izango ziren idazle eta kasetarixak, eta gero, hostien, Euskaldun egunkarien proiektua be bultzatu zauen, jende bera bat, Elisabeth Garmendia, hainbat izen deuzko bor. Eta, bukatzeko, 1980an, kaputxinuek, ja talde horren esku itxieuen erabate aldizkarixa, eta arrezkero, argia daukau. Bizi. Argia eta gerora sortu dian, beste... Bai, eta gaur horraino, iritsiko gare. Gaur horraino. Bueno. Aitzindaria. Bai, astekariak eta, astekariak. Beti lagatzen duzu horre, apur bat, jakin mina... Gordebia da, zehose. Bai, ondo, zelako estrategia. Eta, pentsau, beti... espada behin mozorrotuta. Zeruko argia, eta horrela, mila eta mila. Pentsau 1963 azan ondino. Ondione patxi hori hiltzeko, urtetxo batzu fantazia. Urte dira. Me olvido de alguien que era todo mi mundo. Se me cae la casa encima del silencio que escucho. Si pudiera oír tu voz de nuevo unos segundos, tú siempre serás mi amor, aunque no estemos juntos. Egunon, bale, lan kuadria barrixe egindokala, hori martxie. Egunon, Mixen, feleti bueltan, eguzki galda eta baino hemen jarrinok, keizpetan. Egiz esan, Mondraubeko parlamentu baino gaztetxi emuten jokonek. Beinke, balen. Honek eta etorkizuneko bertzola isek, trap eta rapeko abestisek errima bati jarreketan duzila entzujuat.
Lantzian behin oiar burrukape antolatzen jituek. Etxa isiatazko trap eta raparen gainien, baina bertako bertsolari batek hizkuntzen gaineko hausnarketa beikaine egin juan. Zein du bertako bertsolari hori? Daniel Goikolea hundixe, hil baino batzu lehenau bota juan Holanda bertso ederra. Ingles klasean galdezan dereño miren, tulipanak non azten ote diren, ez dututa arbelean nago urduri, txibato batek laguntzeko gertu dirudi. Holanda, Holanda, Holanda baina Zelanda. Ingeles asko ere ez dau arrasaten. No speak English, alabe badakigu esaten. Ikasteko lana pilatzea zen aitzaki. Ta gero edonork zuk baino beto daki. Rumano, rumano, ikasi banu rumano. Benetan edarra, balen. Euskaz be, jolasteko aukera bikaina jauka euskaldunok. Holanda bixen, Holanda.